Kaixo, ongi etorria. Ikusiko dugu polinomioa eta monomioen arteko zatiketa. Horak bi modu azaldu daiteke. Polinomioa zati monomioa edo monomioa zati polinomioa. Bueno, hau egin daiteke, banak zatituko ditugu hobedenak. Zatitzen dugu. 6 isa berriru zati bi isa, hau zati bi isa eta hau zati bi isa. Bana zatitu behar da. Banatze propietatea erabiliz. Kaso honetan, ezin du egin horrela. Hau, utziko litzateke horrela, nahi bai baizu. Hola jarriko du, goian 4 isa eta behan isa behar bi. Zazpi isa, gehi bi. Horrela utziko dut gorriz, jakiteko dagonean monomioa zati polinomio bat ezin dela egin. Horren, guazen beste hau egitea, zau egin detekela. Horren egingo dugu, 6 isa berriru zati bi isa. 6 zati bi iru, eta mailak kendu iten dira. Iru, ken bat, bi. Horren, lehenengo da, iru isa berri. Urrengoa, gehi da berriro, jarriko dugu. 4 zati bi, bi, eta hemen da isa berri, eta hemen isa, bi, ken bat, bat. Ikusten zuen bezala, maila jesten nahi dira. Urrengoan ja, segurazki, isari gabe geldituko gera. Bost zati bi, bost biren. Bost erdi, jarriko dugu, bost erdi, eta bat, ken bat, 0. Orduan, izkirik gabe gelditu gera. Letrarik gabe. Hau izango izateke, emaitza. Zatiketa honen, emaitza. Orduan, gogoratu behar da, ondo. Zatitzailea monomioa denean zatitu daiteke, eta zatitzailea polinomio bat denean ezin da zatitu. Eta honekin, ikusten duzuen bezala, zatiketailea ikasi ditugu. Beste bat arte, agur!